Jakin erue herri zenbatek dakitzen gara betian erraiuan dundi noa zan. Erraiua nola zan. Abezenetakin berde-berdia, Muskarra. Esaten zuen, kopetien peatzen mentzala, muskarra saltatuta. Da, zazpirritan, kanpano gobi esaten mentzula, ua libratzeko. O tarinak, o karnabak, o pardinuk, o berdeloiak, o txiriskalak, eta moretak. Moreta, bai. Leska belarra eta, bueno, ez lehorte belarra ez dena baztea ba. Belar mina bat, Klase asko tortzien. muitia eta, Muitia, askilia eta, bai. rama belarra eta. Ikustaldekoi. Zein, Roxau? Zautzaldek, loriago. Hau. Honek nik dakitela bentsat, euskera batuan etzakak izenik, baina Hernani bai. Ena loria. Eta hemen ingurun, dauden landar eta lore askoke Hernanin bazakak izena. Bertako izena. Eta hemen ingurun badek jendia ikaragarriakina kontu egoi buruz. Bi biote luzekin, burguna esaten dugarri. Etxai ez daño, bi, hola, mantxo biltzeana, arruz luziekin, memiek. Ze berdura itetuzu hain? Oain berdura daukani, rabanitua eta berrua, perrejila, tipula seku ere bai, badaukat, erremolatxa. Berrua zian erroian, eta haik asko ematen dituen. Eta hastian kiloat sierra ekartzeko diru hartzen nuen, berruakin. Odola garbitzeko tos onda dalazten dute, eta jendiak jena normalian, ensalada jaten dut bai. Eta berdura nastu eskoz oso ona hemen da, oso paiteko ere bai, oso ondo sartzen dago bai. Lori ere bai esan diazu ez da? Lori arbazen unarena. Eta gehumiak oskortzen hasi zianean, nahi bine bagasi zianean oskortzen, ekartzi zizkiaten lore klase guztik. Dena saltze zian orduan. Danak? Adornotako? Bai, adornotako. Eta kakolak bai, bildutze zizkiaten, da nire ematen diru hartu. Behaide ematen egin, Dena ez, baina gehiena bai. Behaide, poxe emateko. Kienzarri hai. Etzan erreza, Xoxe Garzia. Bueno, ni gazaburu batekin, duru hartu nunean, neurua abeatza jotzen nuen. Abeatza. Eta, hoi nik atxuakat, Inesi, ganadua eta emateko eta itxena itzeziala batzu. Itxezan bai, frantzi belarrare bai. Itxezan. Hoi baserri handi jo, guk gutxi jo, bella zazkanak. Karo, zuek ez duen bedik. Bedik ezken nun izan. Zuek ganadurik ez zuen izan. Ez, behin ez. Txarri jaundina. Txarri jaundina. Pelur suizetezan, frantzi belarra. Bai. Goizian egarreta iluntzear deuki filan da, ua behotu jaten baztuen, gane zeitun aitzatu. Zuek ematen zinen nahi? Paotxa, ematen ginen. Zuek paotxa. Paotxa zan oso ona, uare. Ubentxona. Bai, baino, galdu zan. Gorri izan, da San Juanak aldako ondu izan, eta orduan dena hola bibiezen tartina dut, bozen, bitzegen. Hola, tira eta trist eta eskunen galdezan. Trist, atea eta baldea. Banaka, eltzaztan nien, belauniko jarri eta hiru laun, pues, paotxa biltzen dut. Arkako suizeteko bena paotxa zila. Bai. Mezka hauen dio. Bai, Bai. Ua ganbara ekarri, sekatzeko bota, Mezka hauen. eta arkako sua. Eta alubria eta hoiek ezaguna zaizkitzu? Bai, oi, alubriare, oi den izan duzun gura itea, baina zan peligrosu, ez nire guztu ematen zion, da jendiak ez zuen nahi. Ez nire hori harra bai. Ez nire harra bai. Baino, guztu txarra.
gustatu, behar eateko, edo jateko. Ja. Eta ara ja igual. Baita. Ara ja zuen arreldua, 15 unian hilabetian, ue zeman, karnezia eman behar bazen duen. Ze gehiago emate zenien animaliei? Turkozila, arbila, erremolatxa, Dantzai belarrata, margaritak eta goal papa. Txirta, Txirta? Ze tipotako izatea txirta? hilarren tankerakoa, txikila izatea, aliak ibali bat ditu, lekare bai, txirtak, simorrak eta gozu ekartzen zuna zanua. belarra ontzeko baki, da mete itxeko zabaldu, eta trumuizaparra donian euski jotzunean, txirta. Soinu bat ez zu. Behar begiza aitezan Eta- askatzen. Leka askatu, hilarra balitezela, askatu eta azeite botatzen zu. Beak Bai. botatzen. Heldu ba alimazion. Da heldu behi alimazion berez, ondu eta behientzako ona. Inistora zakau. Hau larra eta hau inistora. Gare batean, baserritarrak mate asko zuen janerua. Bai. Ganauan hotja egiteko. Oia bakarrik ez, Hotja egiteko. simorrare, arasko eta Bai, zuzin horrek, simorrare. simorrare. Eta sailek garbitzen txuken. Sailek. Guk geok berroi batean, hortan pasatzen ginen udazkenien. Ireila hasi, 8 irigitzeuen, da inge. Metain, da jorna eman. Lotiak izate ginen, norbea lotiak, Herrianak izate ziren? herrianak, bai. Baina omesteko batuen behar izatzen zen. Urda uru ainatartzen hoi nik esot esit. Urda lot jolatik martutene, hastiarra, eta errani basarri eduzun izango, istetzanik. Sega suñu bai, gurdiak ebe askotan grasa paltate, guiru girrintziera hoz. Paola jarre, irile burutan da Javiak ibal gurdin lo. Da, dan saila trena bezala, ibal, oitamar gurdi atzetiztula goizia seitola neun. Martuten eta esaten atxuna, baina hemen bertan ahar eta arkaizpeta, hoi goizeko iruretan atea, irure... Labageta. Zea, tak, mendia, jornan bila. Den inostorra, besteik ez? Inistorra? Arbolik etzen horri esan dena hemen goite pinoteia, eta euskaldetik ene birien gaialtikan pinoteia, eta gainekun den inostorra. Epelerregata, arroteale, Urda zehoi bai. Sugarregaldeko zehoi. Sugarragoito jara, herri lurroik. Bakoitza be puska izate altzun? Lotia. Bai, partzela. Baina bere partzela, aleia, beti partzela bea? Bai. Ta arbolak? Ze arbola ezautzen juzue? Pantanua, lizarra, geho... Hoi zer da? Hoi azian ikuste duen? Aritza. Oaindian basuak altzian orduan? O zelai gehiago zan, o nola zan? Leheno baso handi. Baso handi hemen. Dena basu padik eta... Dena garbi arrizia, dena ardik jet istore. Hola, garbi ete altzan basua? Jota, garbi dana. Xondonekoak oandi puntu dira eta bakinik zilarra egin. Bilduta. Biltzen ziren. Aitzak, errak. Aitzak. Aitzak, errak, zuaitza bertakoak. Bertakoak. Bai. Ta asko, konorrikoan da petigarkoan da. Hemen danien ja, estubikoan baita. Estubikoan baita. Hemen bat aitzak galantak. Bai. Ta urdon txologo aitza berrizok. Bat, bi, iru, lau, bost, seizek. Aitzera ditugu, Zenbat urte izango joen horiek? Jesus, eunda euskal zeman. Eundi gura bintzen, bo. Eunda harrita marri bat. Gertatu zan gerronduan, zera gasoinik ez, eta gasogen dugen hiltzezi automobilak. Eta gasogen ibiltzen zituen, hemen arbola bota eta automobilak ibiltzeko, moldatu. Ibal bizkarrotate guna emeste birien. Bota, eta gero erregaz, denien eman. Bai, hiri kabetuko txon. Hoxe, gurdiri ezela, Lorrian nola? Arrastan. Lorrian. Zite ziteken bere hilergitean gora bera, bota. Eta gero, altzutenien, girua gaintzen zula, eta pentsatu zema basarri don urtetakua. Eta gaurko era jokatu izan malue edozin modun botatza, ezun bat zutik ongo. Keba. Zuentzako diferentia da aiztila eta zuaiztila? Ez. Aiztila eta zuaiztila, bi postu esate hori berdina da. Baina aiz mugarra adibidez? Ez da zuaitza. Ez da zuaitza? Ez.
Zuaitza, lepote moztua. Ta hau zer da? Hau da muarra. Muarra, beste paolizarra. Bestia paolizarra, muarratu gabia. Osua. Muarrotu gabia. Makila hau bezala zuzena dana. Ua paolizarra. Ua paolizarra. Ta hemen ikusten jugunok? O pau muarrak. Ta zertako? O iketzaiteko, esate zuen? Iketza, eta egurrare bai, gai jaita. Su eurra, eta? Su eurrare behar izango guen. Eta beste gauz bat, elorria. Eta lizarra, tximistak jotzeztun gauza. Zea bai. Hau, tximistak ez du, inon ez duzuko tximistak joa. Tximistan kontrako esate zuen, gambarane hartzen zen da, atian sarreran bai eta hola. Betikorako elorria eta ziarkako erramua, oina hartzezkit, bai. Elorria eta erramua? Bai. Haudik elorria. Bai. Hau erramua. Elorri txurila esan diozu, Bai, hau bai. Ta hor ze esan dezu txertatzen dela? Mispira. Hoi bihar du? Bai, patroi bezala, hoi jartzaio. Onoko arbolo baldaizue zer dien berdiok? Lekak inda dauden arbolo. A ber. Ok, isetxa. Zue isetxa, guk iruntzia esaten zen hori. Iruntzia, bai. Beste landare motxok zertako ibili izan dituzue? Erratza, san izan duzu, ikeko erratza, lotu, eurra, oso gorra, oso gorra. Baso erratza. Baso erratza. Ta hoi zertako ibiltzen zen, hoi galazila ere ontzan moztutzia ez? Olago koskorra ez, altura nolago ditu. Xarpakatek. Xarpakatu ditu. Xarpakat. Hoi tolarien ibiltzen izkiztean, patxa eta eskoa ez. Hoi, galazizitegan gabonetan da jendiak. Ah, klaro. Peri eta saltzeko. Gorostila eta biltzen, jendi erruz biltzen. Hoi, politiedek, be koskor gorriakin. Bueno, urungu bat jau, burbuxak laster. Martxa. Bazen. Mordo saundu jai usteit. Burbuxa, gue pragota gata, Manuel maiu zaguetan, gorri horri zian gana dien. Jan ikeltzen Iari osu, Marsusta bezala, jata zuela. Haude gainarra, arde jegiari ustu gata egoi. Motxoi. Motxoi bai. Txilarra balda izan dan. Hau. Hotxak, beste luzioik. Luzio. Osea, txilarra eta ainarra? Bidia. Bidia. Arde jegaztu jaten hoi. Basarri inguru guztietan behar intzusa. Ta intzusa zertako? Muinak endu, eta batzu jolasteko, txiflua bezala, iritzezien, eta ni berriz esautu banio getxien, eta ja, kertena egiteko. Hau, txa. Kertenetan da ibitzeuken askoi. Baina nola zan plastikoak jandik. Zeren kertenetako? Atxur da, eskoareta, sardeta. Denatako. Denatako. Ta zeizateu, egurra nolakua? Xiliedek. Abai. Bai, xilia. Hau hartuan gazpin. Bilurria. Bilurria. La bilurria? Sokan ordez. Honekin sortain, ekarri. Ta zegin itezan, bilurria? Sahatxak da. Honena zumiedek. Aitzare baita, gaztainare baita. Da beste izaten, antzile. Hemen bi koskatea, hone eta hone, hemen hau Jose iteugen. Soka hemen dekarri honea, eta hau antzile. Antzile. Hemen soka paso, eta... Zinturdian. Zinturdian zela. Hide hause, junko. Ta hoi, beri hortan, lotzeko? Habe, horrexe. Lotu. Errepoilua, aza, letxua. Nik ezautu sigit gainea, atxona baituken, baserritakuak jaietxaldien hartu. Olago lekutan elorri ja ikuste ziteken, batzakiteken batzeola, eta jaietxaldien denboa pasez junda, txertauteko gizona esotuzkinik. Ola menditan, esus, geize, eta saharra, eta udariek eta... Nik ez dik hango, baina bakarra batek hangoik. Zuek, honi nola esaten jozue? Basabornilla. Basabornilla. Basabornilla, bai. Hola, gora idu edo nahi? Aiena. Hoi aiena? Aiena. Horroko ike bai, ez? Bai, hoi denak aienak. Eta hoik ez ibili ez zituzu zertako? Ez zertako ez. Hoik albaldin maiportik atea. Bestela, itxo-itxo dut hoik. Gui beti izate zudan, gu basarren hola asko izatezan.
hasi jendara, gaur ezkileteko, zea amerinek amintxe sekatzeko. Baina belarko ze bai, ua partia mintzat leska belarra eta, bueno, ez lehorte belarra ez dena baztea ba. Belar mina bat. Klase asko tortzi. Muitia eta. Muitia. Askila eta. Rama belarra eta. Ena loriak. Hau San Jose loria. San Juan garua. San Juan Inistorra. Txorik ardua. Hau da txikorik ardua. Horri zerri muturra ditze, jo. Muitia eta. Hau berriz malma. Aztarrik ardua. Mando perrojila. Hau da oreganua. Giltzurdi melarra esate zaio. Rentsi belarra ez da jauko honek. Hemen usta hau da, lapaitza hau da. Hau da lapaitza. Hau da lapaitza. Hau txirta, hau loria, eta hemen lori hartutakoa leka. Txirta alia. Ama ergi belarra. Hau da kerki loria. Kerki loria. Bi klasetako esan ez. Bi klase, Sorgin belarra? Bai. Piper belarra. Hau menda belarra. Ziribila da bai. Txantxilla belarra? Hau txantxilla belarra. Txantxilla belarra? Bestia barra belarra esate ziote. Berdina alda. Bai, batzu barrabas, bestia ni beti txantxilla belarra. Bai, nire bai txantxilla belarra, baina barrabas belarra. Barrabas belarra asko. Ondo izia. Eta, zehai txantxillai hortik etorrik altzatio izena? O han asko zalako, o zatik garotea hori? Ke ba. Nik ezin dut esan. Nik ez dakite. Ez da pensatu gara. Eta hola hitz zinaten belarrak eta biltzen da hitz zinaten zuen gara. Ba, erran jutako eta bai. Ordu nintzen, baina bezala izango ziren, baina botingik etara izango eta dena belarrak inda esan dizu ba, belar minak esaten jonguk, eta haike tentzituen zetan hola ibitzizien. San Juan loria, depresioan kontrako landaria. Larpuja, hausatetek, hola mosto, eosi, eta berakua dakanen lehortzeko sona dela. Errura, oantxe hilberriadek 84 urtegin nire osaba bat. Eta harrek santzien, zuen etxien badepa errura, Antonio. Da, bai, nio zuk ezautuzuna hilertu zan, saniogen. Da, hilu bat zaukat txitxari egin. Da, adarra bat ekarri gualdek eta baikarri izut. Da, txitxarientzeko oso omen dela. Bueno, berbena normalien ibiltzen da, enplastuak egiteko taula. Zerbat eri da, o infezioa bali maukazu, oso bat lertu behar den gauza bat balima da, eta zehantzako ere bai. Buruko mila daukazu nien dare bai, jartzen dute batzuk, kopetien bai. Hau da, txangorria. Txangorria. Bai, baina pasmoelarra bezala zehatzeuna. Bata pasmoelarra lore gorri egin da, honetu roxa. Ua baino hau suabe xioa, baina honaz oso ona da. Oire, odola garbitzeko eta oso ona da. Berez zaina gorrilla du, ikusten? Zaina gorrilla du eta gero ere roxa bat itxeu. Eta esan dena pasmoelarra bezala oso ona da. Oso ona. Oso ona. Odola garbitzeko, ne amak esatezun hobena. Mira, be lore roxakin, hau da pasmoelarra. Odia, pasmoelar urduen jak. Beste bi klase bai ja, eta haidia bat enplastu egitekoak eta beste berez ura hartzekoak. Bai, bueno, ean bihar danean, honen ura eosi eta 300 gehiago ez, bai ez bare. 300? Bai, 300 hartu eta infezioan zehatzeko oso ona da. Hoxe dia. Batzopa eta belarra ditzen, beste atzuk gibel belarra ditzen jo beti. Eta kantidadia nola ingo bendu adibidez? Kantidadia, gutxi gora bera, zakon ezuke, holako bat, bai. Artu alde bakuitzien. Hepatitis dunantzakotara berriz. Bai, Batzara ukitzezuna? Nola ditzi jozu? Pixa belarra baina, bai. Giltzurdi belarra esate zaio. Giltzurdi belarra? Bai, pixa belarra, bai. Giltzurdi nintzako da. Horaxe, lau bat ostok ino jarri. Esan dizuan txangorri joi. Eta gibel belar beste askatzekin, eosi, atzeatu, 5 minutun zeatu, eta 300 segidan hartu. Bai, Anonez, 3 o 5. Dale. Belar guzia, anonez sartu gierra. Bai, Plantina belarra. Hau plantina luxia.
Plantina txabala da izatea, baina. Plantina txabala, bai. Eta hoik zeu zertako, erremediotako eta Ukendu itekota. Ukendu iteko. Bai. Bakizu ze botatzen zitzaizkena? Bai, ardik eta hiltzian, itxezan, haren segua kendu, urtu, eta geua. Eta argizaila, kandelare bai, plantina, txangorreia, hoi denak. Pasmo belarratare bai? Baitare, pasmo belarra eta txangorre belarrare bai. Intxusa, berbena, plantina belarra, xaingorria, bebaki belarra, pasmo belarra esan aldut, eta pasmo belarra. Eta esate zenien zuen, ama zinuela... Bai, erdien plastera zen. Bai, asko zakin. Epeletxo herriko, alabare holaxe, hanketik operatu, barizetatik. Eta etxe etorri, eta hanki lurrien jarrezi, loik itietzula aurre mat izan duta zen. Eta Marcelina zuen izena. Hankau ikusi behar diezu, ni sekuloko oinazia pasatxut. Txan, eta Jesus, dena dizipelatua kasu. Gorritxua, dizipela esatezu joten ari. Eta dizipela zunien, ez tezu busti bier, sekun eman bie jozuari. Eta batzuk bustile komen izaite baina bestie lehorra, eta bainu sekun eman zizken. Brasa jarriko zion da, brasa hartan baino, surtako hautza botaiz, ez baitu zuin bier. Kiua eman. Surtako hautza bota, eta ze jarri, pasmoa elarrak eta jarri, surtako hautza bota, eta kiua hanketan eman. Hanka gainean. Hanka jarri, hola, eta jarri eta urrungo unien, gabartan sekulako luei, Andriarek. Ez da gizu zego xatzin dietan. Iru, ze amate zizken, iru baino. Urrungo unien bestia eta urrungokun bestia. Eta nik umezte patu operazioa eta atzenien zuzendatu martzenela, earrakatu bizkieta meiku. Bakiu, hauzontan bastante ibiliak zeatela arrantzan da. Bai, arrantzan dare, bai. Ibili izan dugu, bai. Nik beste abizi, beste izan. Arrantzan da, bai. Zetan, eskalutan da, eta tenoriekin zare, bai. Aingiretan, Eta orduan amorratia, ordi pilak izaten zen amorratia den baitan. Oain goita, oain berriz. Horreak honde bakar ematik uste baldin baizatea. Gu, hazi mutilozkorretatik eta nebizi urtzila arrantzata izan duen. Orduan sariek egin gine arrantzan. Orduan sariek libre izatzen. Dentzen, bakarrik etzan libre izaten erriua istia. Dentzen, baina aretiko itipera, o areteko romeltan da. Egun ez vigilantzien ibiltzen izan amorratiak nundik noa pasatzen ziren. Ola biharrin tartietan da nun pasatzen ziren. Ilunarrian junda han txinga jarri. Durungo izien bato bihaute ziren. Arantzale gutxi izan ordu. Jo jainan eta zanean, kristobide jarri zen arantzalea. Gero, amorratiak diru bali izan zezin, Hiru besta eskasea, herrial bagutxi jola, kilu amorratia, eta gero errek etortzen galian, nostia, Oto etortzen, horrek jendi gertzun, da herrialo datxetzen, amorratia. Bueno, eta hau, zer deu? Zerbua. Zerbua. Bai, eskailu zerra. Muxarra, gu muxarra zaten genio. Muxarkua. Muxarkua. Eta daka katua ezela bigotiak. Bai. Eskailuan koloria baina onbigua eta deotea harri azpitan daskatzen. Eta baina ua lurrien ibiltzen, Ua beti lurrien arrastaka. Soileniko zepatxi kontua. Baina xerbo, jano mendon lagua, hor harrapauta. Izogi, bai. Izuko xemiak, bandaiarrak. Izuko jagitetun umiak. Izuko xemiak, banda. Bai, Piluak. Gumoteko eskortan. Minak izan ziren izuko umiak. 2 urte hemen itxetxo. 3 urteko jutea bera. Etortzen 2 kilo tardi, 3 kilo etortzen.
5 kilo tarde, pitzatu zizken. Oaino esan da ez egin portik eta, atxigulan. Hor, bolatako janpadak txuartan, ilunak egin txingak botan ezken, da gero guzien ilunak egin atea behar da, hazen ilunate atzen da, ustia. Txingak falta, posatzen ninda, egun argitzea, kauen dia, iare sartu, zutik hankak, iare, hola, goien txutel hankakin, nun harrapatzen, hankakin harrapatuit, saria. Sari emana aurrea. Beak emana? Beak emana. Haze pose mantien hartu da. 5 kilo terde pitzatu zizkin. Betxo? Zeu ikusi da handina, 6 kilo terdekoa. Gabarta hartu nion, 2 han. Orduan altzutarrak eta guatxatat denak sozi juntzuen. 6 kilo terde zan, bat eta besti 6 kilo, 2. Da, zazpi bestaintzun kiloa. Kiloa. Baita orduan asko zan. Oain, izuk ikusi deu? Bai. Bai, ikusi deu. Baina, urte asko pasai da, ikusi dein be. Angula erratuet. Nio lehorretik, Lehorretik? Lehorretik. Ja. Ontzi ipete zerbe. Arget ja, kajata bat ja. Matxua aprile blaun. Hanbeko zubiletan, hemen digola zita zabalontako, dena. Beti gura. Etortzetxun. Bai. Baina pizton pilak hor dira. Han, ziarritzatan, urne harrian ikusten dutxunik behin urte askotan. Otara berritzeko mon bai hola, hartuta angula gora. Baina gortu orduego, izurra gortua. Ja angira bestu zaudekena, ja angira ditu. Baina angira numia, angula, baina txikitxago izaten gua, eta ja koskortu. 5 kiloko angirarean arrotu nire. 5 kiloko? Bai, San Antonio bezfera batian. Mota lementzen. Bai, handutxe, Eta angira, zenbatan jogu eta motor izatean. Bai, angira koskorra, eskozea koskorra. Eta nola jate zinen nahi? Prajitxuta. Uere prajitxuta? Prajitxuta, bai. Ole jutan prajitxu gorri. Eta oso goxua da. Aingira ez alako jan bai, baina aingira ez zeu alako zeigen. Batzu aingira asko gustatzen, baina ni amorratia bai guztua. Gure hartan otxu ginen, amorratian zean, da guk amorratia guztua jaten genuen, baina aingira ez. Aingira ez? Zubekila da, eta bakizu. Eta nola harrapatzen zinen? Tenori ez hartu. Ikusi eta... Ba, arre jaltxa. Eta orduan, tenoria pronto, alde itxezuen, lautatik hiru igual alde ingo zen, baina bat harrapatzen genuen. Errozo jate? Errozo jarrita, bueno, atetzen nahi. Sokati sartu, txitsari handiak, sokati. Kanabela motorrian lotu, hola zintzili puska duzula, arekin, amoia bezarra gabe, jarrian eta prekaragazte zinen, resta, kanpoa. Erreioak azitzeiaria, eta ura gorri ja, txokolote koloria hartzeunean. Kabarra jarri, kabarra lotuta bastarrian. Eta makila bat, eta soka bat. Makila bat eta soka bat. Soka hartan txixaren lori bat sartu, txixaren lori bat, ua bota urea. Urea bota bezin prontok, tak, agirak. Tak, kabarra. Piskat ole euki, eta plast, kabarra. Berez jarri, berez igual. Eta baldia, hilebetia, agiraz. Nik ikusi ja. Ta aingiru urdia zein esate zinuen? Horretxi, aingiru urdia. Erreminta horri? Bai. Bale, konforme. Ta arrantzan, ze gazti biltze dira? Lehen guztia mintzatu ez ikusi, baina lehen guztia korbaranak. Hemen kormero jaketa, beste kuartzak eta. Hoi bizta honak ate hau bidarik gano. Guk urzian udarako denboan ibiltze ginen, hoi gurtze guzin dago, arrantzan. Korberana, kulpa gozte, korberana. Uartza,
Horrek, amorra txikik eta denak harrapatzatxo. Errekaztartan ibiltzea. Etxo? Eta bada, oain lehen gune, hortxe zailen epelarrekan. Koartzaite harri gainen no gelditu eta ikuste unian tatz noko luzia egin. Nio beste batzuk iteute egan jetxita arabadu. Martin Pescador. Moain gutxi, leheno... Bannaka, noizik baina saltzek. Baina, biztan, gertzen baita gainea. Ola, hotek. Ola askien da, por ejemplo, ola kanpoan. Alar batian, ola... Tak, geldi gane hotek, eta ikuste unian, plop, fuera. Ta urertzian txorik gehiore ibiltzen dira, ala? Lehartxo, ja, oan, etortzeko buade. Leharra, eduteko hor bat zarretan da. Eta hemen, hau, zehaztu izurik. Iztengo horren tankera atxuk, baina grisa hauke eta mokua moza hua. Iztengo horren moko luzietek eta horik hola zamoku motza hau iztek. Brankoleak, txikiak eta hondik, puluskak eberdin. Puluskak bi klase bai. Ba, kristo moku Bat ondila, bat oso ondila. Ondila, moko ondila. Hoi kantua, hoi txistua ditek. Klik, biltzetxun. Fitxu. Zik, utetxu. Atento, Txantxan gorria. Han sosu eraitzea. Han kaxia betxea. Ahor, xo? Okila, aida, egurrien. Hoi jaten da, ez da kantari, Hoi egurrien atertako soinu da. Zertzan. Ustanka. Ta ze txori gehiago ezautzen juzue? Kukua. Basoilua. Igertxo, Zaplaitzake bai, atzatxorik bai. Eta bestia za arrastailua. O taliñak, o karnabak, o pardinuk, o berdeloiak, o txiriskalak, eta moretak. Moreta, bai. Dala, bertako gizate aldia, otan egiteu pasara. Biliarua. Hoi bertakua. Beste bada, egogorria biliarro txikia esaten zaiona, hori pasarakoa da. Hoi hemen ez dizaten. Hor galde ikegu. Bertako gutxi. Txoarri eta dik. Itzu dezakezu pasaran, garai batien askoz txori gehiago ikusten zara joan baina. Bai, oain bat eta urdun mila. Hoi gutxinez, Txortxitxe gutxi pasatzen poen. Leheno... Miliak eta miliak. Leheno... Enguzin elitxu, Argitzen asteako, eta ilun larrian abete zailo ditzen. Ezautuan eiz bandik handina ola horra. Lehenko zarran esan atia. Ezautuan eiz bandik handina, eta pentsatu eiz aze bandadak ikusi idan egabera, hartxoxua, usua, bandik handina ola horra. Mikak eta beliak eta kaskabeltxak eta oikit danak pasaidez, ben. Mobidia, kaskabeltxa eta beste gehiagoa. Kaskabeltxa eta beste kaskorrunia, kaskabeltxak. Baina txorik gehienak hemenguak hilanak pasarako dira. Baina pasada izan leke enara bezala, pasara itxo, baina honea jaiotzea etortzea, hemen jabi egitea. Bai. Eta beste batzuk, alrebez, negu paratzea. Oiko honea etortzea, udaberrin, guain, umitea. Kukura etortzea, gara batean Sansona eta jare, bai, jabi egitea etortzea honea. Bai, Sansando ja. Sansando ja. Txori ondileo, antzondileo. Antzondileo eta txori ondileo eta... Ez digu zen txori gan. Baldarro hori. Aldarro txori gan, kabiletxego hori baino. Iozozuak bi oiru umealde itetu, Aurrenekoa, luakein hola zerbaiten lurren azpin iteu aurreneko kabila. Urrungua arbolin iteu. Ta zenbat egun behar izatetu kumiak ateatzeko? Normalian, hoi batean. Hoi batean? Seuru zateko. Ze garaitan, hoi be garaia izango te ba? Hoi martxuan haste da. Martxuan hasi. Eta batzuk bi kabialdi ititu eta, bueno, ez da jakiteik. Hiru harren bat ititu ere, zilitek jakin dena, igual, zaila izango da. Bi harrena bai. Batzuk politxesko bai, karnabe eta. Karnabe politxesko bai, eta horrek, nire pinue muntan iteu. Kabila dotorena karnaba egitek hemen. Eta bilboro bila. Lumakin
zeakin, higiak egin da. Uetzekit nola kabitu ditzen, baina dotoriarek itzik. Hola, borobil. Bai, Txiki, Baina hilekin politena. Personak hain politia ez du ingo. Okerrenak, txarriak. Txarriak? Bai, Txarriak kabileteko betardia belarro jardik. Bai. Kabila bai, txepetxak ingo, egozi mundu azpitan, baina bat bakar ez du ingo txukabi. Eta seguro gune pilatatzen, txepetxak. Eta beste atzuk izaten zian berriz, zelak, ustan luxiak zaten ditu. Txerezkelatak. Txirtak txoa Txarrak. Beak txiki zian, txepetxak baina txiki jaguak. Izatxak entze bat, txepetxak baina txiki jaguak, ondigan. Arbolea. Mahutu mazan besti atzeote, errenkan da, ez egin. Narri kabila bilatzen zalizatzen. Zaharra goldi jo txuilen, oizeteu, arrekin dena horatzen da oso zalizatzen. Eta zein dia eltxojaliak? Enarak. Hemen etortzen txori gobena. Ua etxien da, hemen domitertian, etxe guzin elbigez. Dana jate joarek. Txibua jo, eta. Izaz gorro joike bai. Sorbeltza, oirak ez morro bat, sorbeltza. Eltsuak jalieko iti. Eta sorbeltza nolako izatea? Handu iten. Handu xaua. Erretian, basarrein hartu asko jezan. Eta hartu bai, zehena sortza zailo. Zehena esatzen zailo, mariposai. Hartuan alien barrun sortzean, mariposa bat. Hoi, muitzen da. Uro sorbeltzak hortari biltzen ziren. Hoi beti bostoz ibiltzen txu. Bai. Erraniko plazan zaldi ikusi bat abestia, karrasika dena, hoi ditu sorbeltzak, da erretxoik. Ni piperra baitza jotian, txantxe horria atzetik hanken ondun izaten nuen. Nena, ze hau zeati ibiltzea hemen, ze horra botzea honek, eta geho zeatu nintzen. Piperra harrak sortzea izaizka, harkiki batzuk. Bino, anun piperrian da nahi nitzela, arroik edo ero itezien lurrea, eta ere atzetian hanketaino sartze baizitzaian. Nena, hartzen agut gau, da ni hola giratzien datea, eta bastani, eta kontxixio honda, rea datzeko zean gainien jarri, eta handien behietan berrezea ondo otorri. Ni bat, fibra biltzea hasten nintzen nire, seion atultzen zen. Estimu, izango jo orduan jendiak, izango jo. Ba, hori ze ondillo zioten, txantxan horrik ez dakatu. Gua sagradua zen, txantxan horrik eta txepetxa. Txantxan horrik eta txepetxa, bai. Txantxan horrik petxu horrik ja, da txepetxa noa baitan txikit ja, argi jin, da ze amerginei begiti zagarra tamentzen jola txepetxak, da oso zagarra duk. Olakua paretetan da ibiltzeana, hoi asko ibiltzea, Zer da, hoi? Sugandila. Sugandila? Bai. Bai, Berde berria? Muskarra. Muskarra. Esaten zuen, kompetien saltatzen, peatzen mentzala, muskarra saltatuta. Da, ez da, zazpirritan, kanpano hobi esaten mentzula, ua libratzeko. Arroi hori ja, mendik izaten da, mendikua. Hori ja. Bai, ikusiko jo mendik. Bai. Bereziuta honda bai. Bereziuko kosketik joan. Bai, jangoik. Hori ja, da beltxa, gua motel izaten. Gene alien reka bastarrian izaten. Oso menen oso goi. Hoi, esateute, ornu bat emeni naiziarak, eltzia atian haina, iluna eta eltzia osten jarriu. Bai osten da, geho ikusi, arro juga zeola, tein emetzun atea da bota. Eta geho baren etorri zienien, ez emetzun beha han kozineruak, kozina haitzanak, eta bestia baita dena egiten ziela. Eta arrobiluak zein die gehiago? Arrobiluak? Arrobiluak. Urekuak. Lauankekuak. Putzu zulutan da, izatea da. Ja, arrobiluak. Egitan? Enu aspaldi guzi, Demozien. Mantxeu gara ja. Hau xe, arrobilua. Zubian tankerakua. Zira ba. Asko gena bai. Bai, guia ikusten duzu, zira ba itxu izatea. Itxu bala zertago, ez da zuri itxu izango baino. Behi bat. Belara giretzen izela, apretan zuluti zartu hankazpi eta zanbatzen bezu, otza. Arek ez du ez egiten. Arek ez du ez egiten.
Uazkuak emain Ua batean debil izan deni bebean jeotan. Gure zuk esaten zuten, zirebak etzula, ezen peligro, etzula koski geltzen da. Nik esaten joan, enitzeke bakilatuko askoik, baina beti itzule niteu, zirebak itzule niteu. Zubiak, beti errespetua jot. Bai. Bai, ondo ja. Izatzen genio, abaiaren goiti bera. Bai, auro. Ursubia zer da, klase bat? O zube danak ibiltze dira urian? Urian danak ibili. Horreño kursatzen da. Baina ursubia bati esate jozu. Ba, ua estetek, ua arrantzale, ua. Bai, errekako zubia diferentia da. Ua beti errekan, no? Barrun? Bai, barrun. Ursubiak. Kalu eta amorrek zorrane harrapatutik. Bai, Amorro jagin ikusitik. Bai? Meno mesela, ben minua jotane. Bai, Ta ze malezit jaduen. Harrapatu. Ta basagatik lehorrea. Ta amorro jak dita da aztean nien. Beuruai utzitzezi osudiek. Ta eldu da, baina utzita bere jarekin bueltak eta ibili. Ta amorro jake atzean nien, berriz lehorrea. Eta berriz amorro jakatak atzien, ez dio gorritzen aurrea juteko. Eruan indak. Bertan moenak eman. Beira, Baina ez den batian gehi ikusten zen. Ui, bildura maten zion horrea belar ondua biltzea jute ginean egin da. Jesus. Ze izate zen hor? Asko zubia. Bai. Ze zube izate zen? Zube gorri. Normalian zube gorri txikila da, baina beste dira zube beltza ondikioi. Zube beltza oin gaztua ez izango. Ez, berez ez izango zuen. Ni arrez bildurin gorrilla bai, gorrilla ina. Horreta. Azkarretxe barrek. Esa era bepa, zube gorria izatzen jota oinore gaztu odego eta. Trumui giro bat, batzenak elmizgain guztietan dena zube horrek. Nuna soinu Barikan tramo txiki batian, barik ez ikonik 6-8 zube gorri. Zube gorria bintzat, beren ondo jaula. Hemengo peligrosona zube gorria ez dute. Zube klase asko da, beste berde ondo jaula. Beste berde ondo jaula izaretzen. Zube gorria gomi hiteu. Eta beste zubiek arrotza iteute. Arrotza ite mordozka, zeakin, arrotza azalipe janola gizatea, ala azalipe jabezala arrotza gizatea. Eta gaina Fermin difuntuak arrezatzen, hemen omaita zubiebek, arregusatzen zatzen. Ben, lepo txuri horreko zebitakoak askotan ikusi gira. Beste makaloik bai, ez da ondo joen bet samarre oso beltzak ez dienak gai da hor. Berdezka horreko zea, ilun samarrak. Zapuak, zubiak, pixkeka, uare tratu iteu. Gau atzea dara blazita, zea tripa hartzen zaila. Zapu asko izaten zen hor, ereño zutik, zea bitarte, paolia bitarteko tretsu hortan. Nola detu jotzorri? Eskalamerri. Eskalamerri. Hor beti izan zen jod. Hor zapua pauso era. Garai batian, kamilun, zapu pilek ikusten zian akatu. Da guain bakarre mat, oike epokat izate du, guain laster izan dute. Bai, noain jasik daude. Laster izan dute epoka. Asik daude. Ate itxeia, ben umetako zea, ate itxeia. Zapu asko izaten zen hemen. Azabaztarretan da magine behar, Jesus, zapa hondik. Zapa hondik ez da ikusten txikioak ikusten. Txapotxik etxe onduan. Hemen izaten zianak arrotza iborten zitu nahi. Arrotza iborten zintzile ditula hiltzen ziren. Tikiatu bai. Hora, ondarrek jo zekin jigo balin bazan, pixka moitzen ez den zapuatea eta atzatikan peak iporten gainean arrotza egan bat ditu. Aka guriek esatezun utziteko, aizomorrua gate zuela. Ez zala hilbia. Guateak oiak utzizien. Oik ez duak atu, oik somorrua gatukte. Eta zirikatu ezke asko? Saltza eta bezin. Bai, jolin. Eta beti beldurra zete, hola arpegia zehatzeko zean, hola zehatzazten, askotan ituzun pixo. Iporre jaltza eta. Ingelak zer dira, bat baino gehiago izaten dira ingelak. Bai, gorria. Nik hauten dikusi izkitan zan sartzen zeskaz.
Piztinan. Bai? Bai, jode, bostainako arrotza pilentzioken. Ni sekula ikusi. Ba, ugari ez. Torre hai. Estan pila izan. Ton lirdinka. Berdia. Ingelak asko izate ziren, hemen, ainuako zen, oain, belasorua do, eta hor leheno zen, zeak jute zena, eta gileak jote ziena, eta hor izate zen, bueno, ingela, beti krik-krak. Hola, karrak ino zaitzen ziren, da gero xildua da ditzen zuen. Hala xili, eta halako maten iskin jamatetik, batak badar jamatek, karrak egin zuen. Karrak, berrezeak ziren. Juan, nola do? Garbigune. Horre bai ze izena du? Ingela Tierra. Ingelak hor, kasi urte zian. Eta primerako gara jontan, marrua tien oten zan hori. Marrakaz. Eta horren izena jarri zeion, Ingela Tierra. Inglaterra ez, Ingela Tierra. Zuek, putzu hontan. Ze ikusi izan dituzue? Igel berdia, leheno orkestuna. Baita, igel berdia ere? Lehen gaurtian, orkestuna. Bai, Zapaburuk. Labankekuak. Labankekuak. Ta subiak eta hola ikusi dituzue? Ez? Nik armierma. Armierma, bai. Eta beste bat hola egan ibiltzenet? Zorginorratza. Zorginorratza esaten, eta horri beste izenik esatea dituzue? Libelula. Libelula. Bega, handitakoa, handitakoa notarren, horretzia handitakoa. Ito hemen, gorri-gorriketan. Bai, polita. Ui, oso polita. Abitu hor gelditua bat belar gainean. Bueno, berta, torretik ikusi nahi bat juzuen, mendeok. Erultza batian zenbat erle izate dira? Foi, ez da, milaka izate dira. Erdi indarrien donian. Zenbat? Hoi, dozen erdi mila igual. Ez zilak entzen hain itzala, asarratu zian. Da, kotxe etorren izan, baina kotxiak eta giana tapatu ditzaizkien arle. Ez zila nola ike duen. Ez zila nola duen. Hor barrun. Osea, oide, ez dira hor barrun. Oide, ez dira. Hau zera janari, ja berez ez dira, beak behen zako itzen duen janari. Bai, behen zako itzen duen, ez dira. Akaramendik. Akaramendik, Akaramendik, bai. Akaramendik. Adarra galantekin. Bai, zeak, plantano aharrak asmoztu eta harrapatzen du udatzen nien inostu horretako garailean. Udatzen nien izatea zan, bai, Eta harrapatu eta geho bila jarrita burrukan dan hori bete ez tegin. Gio harrek elduzkeo mine madazun, Bai, Harren tartien, Bai. Bietien, Bai, Bai. Mine jaltzun, Horretik ietzen jengu. Eldu txarrau. Eta beste atzu berriz, bi biote luzegin, burru nazaten nukarri. Etxai jezetan jo, hola, mantxo biltzeana, arruz luzegin, memiek. Etxatea bai, oain izatea. Baita? Bai. Jo gaztu dia, Gaztua galdia? Bai, pixat, hola, tentatzen bezu, tenta jarri zezu, hola. Frente iteuna. Bai, hola hartzia. Toga, zaitik ateatzea, aitzetik uste da ateatzea laua. Aitza bihar du? Bai, aitzean. Arrotzatik txitu eta zen bezala, aitzian formatzea. Lehen da bizi arra bezala ondi ateatzea. Geho itxezik egu, degu gitxezizken gaidian, ateatzea kanpoa. Geho zulua gehatzea. Ze xomorro gehiago daude? Nik ustet, dala mota, saharan, arran, zomorrua. Zena esatzen jo, mariposai. Zipeleta. Gaurian ibiltzana ingun ba. Izaila. Hau txitxari harra. Balia. Saltza berrikoa. Kakara erdua. Labezamorro, bai, labezamorro izate zian. Labezamorro izate zian. Eta labezomorro garrapatzen amorratua izate omentzan animali bat. Trikua. Trikua. Zeite zenten, sukaldian trikua utzi? Ba, trikua utzi. Arre, jate mentzitxo esaten zuen,
Trikua kareta sukaldien mota, eta horre, arma Ari ez, esku egin heltzek, gare gantzaz hor. Ikuitze bazan, pelota inda jartzen zen. Gugo jor zakurrikiar hona bagenu, da desaparazit pintzat. Arrek abian biali, eta arrek bela trikua eta harrapatzen. Trikua bai, harrapatzezun, Seitun harrapatzen. Zaunka kasik esan da trikua nahi duzu. Azadjari izorotu, jo ere jutu zailo, baina azadjak ezatzen, eta azkenia azadjak egite jo, hankaitxo eta bisite jo. Bai? Bai. Nera, izorra izan. Baina asko do, ordunez. Ez altzan azadjik, Ordun egan jartzen. Garbizan dana, eta? Azadjak eta leheno horrekin azadjoi botze zuen, hiltze zuen, da hiltze zuen, eskien hiltze zuen, basarritan. Erminori asko. Bai. Eta alda eta samarra hona, arrozotia eta jate zituen erbinoriak. Xagu eta. Kampuan bedar luxiek izatea, aztila txuitxuiakin. Zatitxua mutu luxiekin. Zeitik joa? Katu jateztu nua? Ba, katu beste jaten. Ez du jaten jatezuko. Katu jateztu nua bat. Bai. Ui zatitxua da. Arrapat jostatu gehiago eta bertan utzuko, ez du jango. Eta beste xau muturu zio ez du jaten. Zuk aitzea ba aldezu urrarratoia. Urrarratoia, hoi zatorra bezala muturra luzi egin izatea. Bisu ur bezala izatea muturria. Belta. Ez ginen eta zer, belta. Uare urrarratoia baina itxoite. Putrollian sartu. Balde egiten den putrolli hortio. Beti erritun gora bera harri erritzatik. Hola ustek. Eta listo. Hau. Ernanen almidon fabrika pauken. Da, haren konta. Hau Pedrozio izti. Tani. Hor, dazkatzue? Jinetia. Pototxa. Da, uruak. Eta hor gehiena balio izatezuna? Urua. Lepatxuia. Batzuk esatzen ziotek. Urdu 1200 balio zine. Larru bakarrak? Larru bakarra jartan. Da, fabrikan eta zazpidro iraziko gendun urdun. Zerrak izu uruei buruz? Uruak jateik, pikua, zaharra, masusta, txori, xau, uruak genero asko jateik. Negun gozia bizitzen gen. Udaran kakaola eharra itzetzen. Da negun hiliakin me luzeat itzezitzen. Ta jinetia? Jinetia bate omdizio ja urua baino. Baina hanka jinetiak, botoia txikiak, dizki uruak zabalagoak izatzen ziren. Da logian, joño, jinetia o. Jinetia da katu nabarra nori izatea alakua. Dotoria katua, baina buru txikiak badik. Hola txorrotxa ditzatzen zen, oso dotoria dek. Baina olioteia esartze baldin ma. Eta hogei olio bazkat, jana egituko eski. Este ja purrokatu hori. Hori neutu dara luma eta txorilla eta eizea arrotu eta dana. Ezurra eta eiza eta arrotu ja esagu. Neututa kakai balitek horre. Horre ondo jateik. Urtsakur ez zuten, igara ba, zer doi, hoi zegoega jensetezi. Urtsakurra, hilera ba, nutria. Dana batekoi. Kaka beti toketien. Arriot, izaten mendu. Oaka zara alasantzen. Kaka, ulake, plasta txikiak, etxurrak inda. Txikiak, bainaren usaila zeitun. Artuko nire, zan bitxu izateko, kakat behin ehar baten. Uize, ze jate duen Amarra. Abai? Txinga baina txikituzketan amarra jentzak. Bai, txinga botia, adien da.
Zeno, oinularrian da, adegadian. Kingatik hartu eta harrian jatzea eta amore jahan. Hori pasara bezala etortzi ziren. Bai, horre, gabian ikiatzen mogu jarrasit izun. Ikusi bai, paseran. Mutuko eskorotan erraioan ikusi. Bere 8-10 bat urte ditula. Ez da gozti ikusi. Lehen esan dezue beste jolas bat egiten dezuela, ikusi-makusi edo... Ze ikusi eta lehen izkila, lehen letra esate, zeta. Orduan, izan daiteke hausin gauza. Zetakin, zuto ja bezala zotala. Ikusi eta ikasi eta gio behai haituz, eta bate haituz. Haituz zerbait eta gio konprobatu. Esperientzia gio, bai, arra izan dugu hemen, eta gio ua gehatu. Oso tramite hona izateguan basarrin. Bizitzeuan atxona, alaba osemia. Tarrek umiez iskin. Horren 3 generazio, zarran generazioa aurra ziegen. Ikusi dikasi, zaten bezala. Libelula. Horri esan dioz, burruntzila esan dioz esaten. Burruntzila, hori zeinek esaten burruntzila. Zuan dila? Horri harrapatu ezkeo guztanatik zeiteu? Isatxa utzi. Isatxa, Eta gero beste jaiotzen. Berez jaiotzen zailo? Baitu? Gazte ikusitxuzu? Samarra bat. Eta salburu batzuk ebai daude. Amarana zonziak. Nolako dira? Horokuak. Thank you.